bai, nire nahi Jon, usto Gabonetan beba, gure etxian abendua eta Gabonak inguruan beti, nire amak beti izaten zuen, zein egon behar zan kartzelan Gabonetan, garai hartan 6 urte ez ginen elkartu du etxeko guztiak, beti baten bat zegoelako hortiziar edo kartzelan. Eta 2009-an egon ziren Gasteizen grebak lantegietan eta alkartasun mugimendu zabal bat izan zen Gasteizen eta institutuan eta zenbait ikastetxetan grebak egon ziren bebai. Nire nahi Jon zen gelako delegatua, eta orduan poliziak atxilatu zituen gelako delegatu guztiak. Etxean kalean harrapatu zuten eta kasualidadez ni nengoen Barcelonan greba zeudelako bebai, ni nengoen berarekin kalean eta Gasteizen. Eta bisok eraman gintuzten komisaldiegira. Nik neukan inolako akusaziorik, baina egon nintzen ordu pare bat. Tartian nire nahi Jon sartu zuten gela batean, eta nik sartu gela batean eta segituan hasi nintzen entzuten nire nahi karrasika eta kolpeak. Entzun nituen kolpeak eta, abotsak ez nuen ulertzen, baina oiuak eta kolpiak. Eta hortik 10 minutura edo nire naia urten zan gelatik eta jarri zan nire onduan. Eta kontatu zidan. Inspektore bat, gainera Gasteiztarra zena, Biu inspektorea, hasi zala, gaderakin barik hasi zala jotzen asetu arte. Eta momentu baten eskatu zion dokumentazioa. Eta dokumentazioa erakutsi zionean Biu komisarioak esan zion eranaiari, "Ay, zu kener zara, yo soy muy amigo de tu padre y joder, no sé, nos hemos puesto nerviosos y no sé qué", eta hori dana, nire naia Jonek kontatu zidan gelatik urten zenean. Ni askatu ninduten, bereiek ezilotuta gelditu ziren, askatu ninduten eta ni joan etxera, eta Baskarian kontatu nion nire amari eta kontatu nien nire anaiei arrebei komisarian gertatutakoa, ez? Eta, oso anekdota bitxia da, zen nire ama egon zan oso tranquil, eta justo Baskari ez izanean, joan zan telefonora. Eta batean entzuten dugu hauxe elkarrizketa. ¿Es la comisaría de Vitoria? Sí. Quiero hablar con el señor Biu. Hortik une batera, entzuten dut nire amari. Señor Biu, usted esta mañana ha detenido a mi hijo y usted le ha golpeado a mi hijo. Eta berak ama kontatu ziguenez, inspektores dicen, no, es que nos hemos puesto nerviosos y no sé qué y tal, y ya, en fin, ya sabe estas cosas. Eta nire ama que sanción. No, si yo no le llamo por eso, ya sé los métodos que ustedes usan. Yo le llamo porque usted le ha dicho a mi hijo que era amigo de mi padre, y mi padre con gentuza no se trataba. Es que hay teléfono, eta, una anécdota pichía. Era amigo de mi marido, ¿está? Era amigo de mi marido, sí. De mi marido, es santo de mi padre. Usted dijo que... Usted le ha dicho a mi hijo que era amigo de mi marido, y mi marido con gentuza no se trataba. Eta gero zure anaia? Nire anaia izuna ipin eta azke gelditu zen. Garai hartan, ez zuen kartzelatik pasatu, baina izuna bat ipin zioten eta azke gelditu zen.